Oporraldearen ostean, urtero bezala, Jaurlaritzak bilera egingo du bihar Miramar jauregian. Gobernu kontseilu erabat politikoa izango da. Urkulluren exekutiboak egoeraren inguruko gogoeta egingo du eta aurreikuspenak mahai gainean jarriko ditu. Horien artean, 2015ko aurrekontuak daude. Datorren urteko udal hauteskundeek baldintzatuko dituzte erabat alderdien jokabideak eta estrategiak. Ikuskizun dago, Euskadiko Alderdi Sozialistaren buruzagitza berriak ze jarrera duen aurrekontuak negoziatzeko. Agerian dago era berean noiz elkartuko diren Urkullu lehendakaria eta Mariano Rajoy. EITBek jakin duenez, abuztuaren 20an Espainiar gobernu buruaren gutuna jaso dute lehendakaritzan. Bertan, Urkulluk eskatu bezala, aurki elkartuko direla jakinarazten dio, baina data zehaztu gabe. Eskozian eta Katalunian gertatzen dena ere oso adi jarraituko du Jaurlaritzak. Litekeena da gainera, Eskoziara ordezkaritza bat bidaltzea. Hala ere, alor honetan bere bide orria Legebiltzarreko autogobernuaren lantaldia dela azpimarratzen du Gasteizko gobernuak. Lehentasunei dagokienez, aldaketarik ez. Krisi ekonomikoari aurre egiteko eta gainditzeko buru belarri arituko da Jaurlaritza. Bakegintzan berriz, bake eta bizikidetza planaren atalak eta ardatzak garatzen jarraituko du. Y la efectividad. Un método de trabajo con una vocación acumulativa.